eta ongi etorriak erlijioa eta kultura foroko 10. jardunaldi hontako 3. eta azken hitzaldira. Gaur gurekin Xabier Andoni daukagu. Xabier, esker bila gurekin hemen egoteagatik. Eta Xabierrek egingo du esklabutzaren irakurketa pastorala, alegia. Esklabutzaren aurrean Eliza nola kokatzen da, Eliza zer egin beharko luke, kristau elkarte bezala esklabutzaren aurrean nola kokatu, ezta? Nola egon horren aurrean. Horren inguruan arituko da Xabier Ezketan, eta aurkezpen txiki bat egingo dut, eta berari hitza pasako diot. Xabier Andoni Mendizabal, mutrikuarra, mutrikun jaio zen 1954 urtean. Mutrikun apaiztu zen baita ere 1967 urtean. Apaiztu ondoren Oiartzunen, Eibarren, Usurbilen eta orain Lasarteko San Pedroko parrokiako erretorea Xabier. Gazte pastoraltzako zuzendaria izan zen 10 urtez, Pio Amabiko institutoko zuzendaria izan zen 15 urtez, eta momentu honetan Elizbarrutiko Karitaseko delegatua da bera. Ezaguna Elizbarrutian, eta benetan eskartzen diogu hausnarketa hau gurekin konpartitzea. Atzo bezala eta astelehenan bezala 50 minutuko hitzaldia ondoren gure arteko solasaldia izango da, gure arteko galdera erantzunak, eta nila isiltzen naiz, eta Xabier, zondo. Mikel da, kasi etxen gaude, etxekoa bentzat, zondo. Lasai hongo behar den horrela. Nik hauek esklabutza jarri zuten hortan, hor dago kartela eta hori, ez da, nondiko korretot ez zai hauek esklabuak eta pixat hola, niri aurreneko esan zieten ez, Elizaren askapen, ulan hartu nun teologiaren baita, askapena, ez da, askatzailea, urtikan, nik nola ez nahizen aurreneko bi egunetan egon ez dakit oso ondo esklabutza hori soziologikoki eta biblikoki ere nola planteatu den, baina zeba suposatzen dute ez da, hitz egin dugu eta ere orain. Nik hemen erraixago jarraitzeko, rollo luzea eta egin gabe zaila, hemen jarraituko dugu eskematxoekin, erraixago eta ere hitz egiten da, izan bezala gero gauzak egingo ditu, ez da. Horrela jarri du, esklabutza hitz hori erabiliz, horrela jarri delako kuadroetan, Elizaren irakurketa eta lanean. Bakoitzak horren irakurketa bat egiten dugu, esklabutza ezatearekin, hori bezala mila gauza irakurketa bat, interpretazio bat egiten dugu, ez da hori, ez da. Eta hemen aztertzea bala egoke, ez da nola ez, ez da niri tokatzen zaidana, esklabutza mota asko dauzkagu, ez da. Pentsatu ezakegu esklabutza historiko bat, ez da. Hori ere bai, baina gure arteko ere, esklabutzaren hitza azpian dagoen menpekotasuna, menpekotasun mota asko daude, ez da. Emakume asko daude gizonaren menpe, ala ez. Gizon batzuk bai, gutxi. Baina, ez da txantxetako gauza, violentzia hori, emakumeen arteko violentzia hori eta zerbait bada, gauza askoren arrazoi daude, baina baita ere, nola ulertzen dira gure harremanak, ez da? Gizarte handian edo gizarte txikian, parejan, familian, inguruan, ulertu daiteke gure harremana oso berdina, bata bestearekiko berdintasunean, edo bata bestearen menpekotasunean. Nikola ulertzen dut esklabutza menpekotasuna, eta menpekoa da gaunoa, horrek ez du eskubiderik, ez da?
ni zerbitzea besterik, ez, nik ematen diodan, erregalio izela. Bueno, gauza asko aztertza badago. Gazte asko ere gaur menpeko daude, nola bete zan da, baina menpekotasun ezberdina da, bera, telefonoaren menpeko. Oraindik orain notizietan, joan zen astean ere entzun nuen, Bartzelonan 155 kasu egon direla, ja, publikoak, gaztetxoak, beren gurasoak jo dituzte, eta gurasoak denuntziatu dituzte gaztetxoak. Zer nolako menpekotasuna behar duten, zeren arazoa zen, gurasoak ez ziketela usten telefonoa nahi zuten bezala erabiltzen, edo nahi zuten telefonoa erosten. Torduan, nola arteko egoeraz zen hori, ze arazoak sortzen zituen, penalak azkenean, gurasoekin bertan, hori, menpeko zaudelako, ez da? Esklabo, ez aldi horiek esklabo horren esklabo. Zer esan jokuarekin, ez? Eta beste gauza, drogarekin, eta beste, badago aztertzea modu askotara menpekotasuna, ez da? Ni hori guztia ezin dut egin hemen, ez da? Baina horregatik jarri nuen hor nola ulertu esklabotza, hola esate hau, orokorrekin, ez? Eta soziologikoki, horrela definitzen dute eta hau esan beharko da, ez? Desberdintasun sozialaren formarik estremoena da esklabotza. Desberdintasun soziala, parejan, familia, lagunartean, inguruan, gizartean, estremoena. Desberdintasun asko daude gure artean, hombre, por supuesto, ez da. Desberdintasun mota asko daude gure artean, baina bada, estremoak, taude estremo bada, esklabotza ditzen dioguna, ez da. Eta bere ezaugarri nagusiena zen litzateke, bola jartzen nuen, esklaboaren jabegoa dela, eta haren menpekotasuna. Esklaboaren jabegoa. Ni nahi zure jabe. Ni nahi zure jabe. Eta zu nire menpeko, fi. Da, esklabotasun hori da, ez da. Nikola ulertzen dut bentsat hemen. Estremoidade hortaraino ere eman da. Eta tartean, gauza asko egongo dira, mailak, ez da. Baina, pentsatu egarko genuke, azkenean, telefonoa da nire jabe. Nire zenarra da nire jabe. Nire obespua da nire jabe. Nire alderdia da nire jabe. Ala ni azken naiz. Nire, baldintza guztiarekin. Nahiko azken naiz. Oiekin puskatzeko edo oiei kritika egiteko, oiekin berdinia jokatzeko edo nola da hori. Ikusten dut hor dagoela problema. Problema handia da, ere. Mailak daude, zailkatu beharko genuke, hori garbi dago. Baina azkenean jabegoa eta menpekotasuna, ez da. Hori gero, bakoitza nola bizi duen, nola irakurtzen duen, nola sentitzen duen, eta gero horren inguruan zer egiten duen. Hori guztia dago, ez da. Orduan nola ulertu hori, importantea da, eta sakondu beharko genuke gehiago, baina aurreko egunetan nahi egin dira eta hor usten dut, ez. Gure gaia da gehiago, esklabotza eta Eliza. Eta Elizan zer? Eta Eliza ere, gauza asko izan beharko genituzke. Eliza, esate horrekin, hainbeste gauza ulertzen ditugu, eta hala da, nik uste dut hola orokorki izan, da hor garaiko moldetan ibili garela Elizan. Askotan esaten da Eliza modernizatu behar dela, edo, eta nik uste dut Elizaren ezaugarri nagusi bada garaiko egitea. Modernidadea moderno, bere arazo guztiarekin. Postmodernidadea postmoderno, premodernidadea premoderno. Elizaren iraupena beste arrazoi espiritualetatik kanpo soziologikoki hori da, garaietara moldatzea, bere zailtasun guztiarekin. Onerako eta txarrerako gauza asko daude, ez da. Hor dago ere uste bat, gero hortaz gehiago zariatuko naiz, komplejoagoa dalako, eta Elizaren baitan korriente asko daude. Gizarte aldatu baino gehiago, Elizan egondu dago, gero aztertuko dute, importantea nor bakoitzaren salbamena dela. Eta orduan, gizarte, gora-bera, nor bakoitza da, ezta? Eta bakoitza salbatzea da, hola, askarra esan da gauza, ez? Ikusiko dugu hori torren gora-bera zentzu diran, Orduan Eliza moldatzen junda, zailtasun askorekin askotan, gizarte sistemetara,
bere borrokak eta goraberarekin, baina du, hau, ez da, azkenean, zu esklabo izan edo ez izan, zu pertsona bat zera, azkenean, norbera salbatu behar da, eta Eliza dauzka, zu salbatzeko tresnak, sakramentuak, hola, azkarra izan da. Orduan, bat esklabo izan daiteke eta hola pentsatu da, Elizarakun sakramentuak hartu eta salbatu da. Eta bat nagusia izan daiteke, zanpatzaile bat izan daiteke, eta berdin konfesatu eta merizkizunakun eta salbatu zera. Hola pentsatu da, ez da? Aldatu gabe zure egoera zanpatzailea edo zure egoera esklabutzailea, ez da? Gauza bere hortan utziaz. Bueno, hori problema bada. Horren aurrean ikusiko ditugu. Zeren da, esklabuak ere bere baitan ikuspegi horretatik, bere bizitza zuten, ez da? Orduan, gai nagusiena, eta hola planteatu dut, askapena eta salbazioaren arteko kontrajarritasuna da. Elizaren ulermenean eta praxian, askapena eta salbazioaren arteko kontrajarritasuna, askotan behintzat. Nola elkarlotu, ala bata besteren kontrako gauzak dira. Aspaldiko arazoa da hau, Elizan. Elizaren historian, grapenean, arazoaren muinan dago, zein da problema hemen. Mundua eta erlijioaren arteko harremanak nola izan behar duten. Hau da, problema. Mundua, deno gaude munduan, deno gozatzen dugu mundua, ez da? Bai, baina, bat erlijio bateko, Eliza bateko izate horrekin, munduan gaude, baina berezitasun askoren artean, hori da. Ni kristaua naiz, ni eliztarra naiz. Eta ni kristau bezala munduan, eta ni kristau bezala zeharreman moten eman behar ditut. Hor, zailkatze honetan dago, hor ikur bezala jarri dut, galde ikur bezala, baina egon da biplano bezala, ez da? Gauza hauek, darak, zalantzan daude, baina biplano bezala normalki bizi izan direnak. Mundua, askapena eta politikari lotua dago. Ezta? Eta zu, mundutar zelan ez, munduko gora beretan, beste dozeinekin, edoze iritsi daukelarik, edo dabar, politikaren bidetatik, eta askapena bideratzeko lan egin behar dituzu. Hortarako egongo dira alderdia, sindikatua, bakoitzaren borroka, munduko gauzak. Norbait izan da. Eta beste gauza bada erlijioa. Erlijioa dago lotuta salbazio hori eta espirituari. Horren nioen, bat izan daiteke, munduko gauzetan, erabateko eragilea, alderdi baten sartua, sindikatu baten, danaragua, alboan dago beste bat zeharo kontrakua, eta biak dira kristalua, biak dira eliztarrak, eta biak daude erlijioa, salbazio eta espiritualidade horren inguruan. Askotan esaten dugu, ez da? Elizan bertan, ez da? Askotan egon dudan polemika bada. Patroia eta langilea dago zanpatua, bota egin dute lanetik, eta bota duen alboan dago. Elman elkarrizkua, pakea. Bi gauza, bi plano balira bezala, hau dira enpresako gauzak, munduko gauzak, politikaren gauzak, sindikatuen gauzak, eta beste hau da, erlijioaren gauza, espirituaren gauza, sakramentuen gauza, ez duze ikusirik. Horrela bizi izan du, nik uste dut, gehien bat, askotan. Honek bat ditu bere gauzak. Horregun da, aspaldiko arazo bada, eta horako kontrajarritasun bat bezala, askapena eta salbazioaren artean, ez da. Horren sakonean zer dago? Mundu eta erlijioaren arteko harremanak nola ulertzen ditugun, Karo, hemen dago, gauza importante bat, Eliza barruan ere gaur dade korriente ezberdinak, historian egon diran bezala, harreman horien nola izan behar diran. Eta korriente horien inguruan sortzen dira talde, pertsona, ekintza, plan, pastoral, ditzen dara, desberdinak. Baina sakonean zerbait dago, kontziente izan edo ez izan, hori beste problema bada. Baina zerbait defenditzen zaudezu, zure posturetan, ez da? Honi jarri dut post eredu bezala. Mundu eta erlijioaren arteko harremanak nola ulertzen diran, nola ulertu diran, post eredu bezala, Bata, martirien testigantzarena ikusiko dugu. Pentsat dezagun, defendetzen dugula Eliza martirial bat. Ikusiko dugu zer den hori. Beste bada, agintetik ekitearen eredua.
Ez, beste poderea, beste gauza, ikuspegia bat ez. Elizak egin behar du poderea hartu, agintean egon eta agintetik evangelizatu. Hori da beste korriente bat. Hirugarrena, ez. Hemen importantea da presio talde izan, presio taldearen eredua. Munduan talde asko daude, iritsi ezberdin asko daude, baina guk presio talde importante bat izan behar dugu, talde bezala presionatzeko gizarteari, kulturari, politikari, danajari. Hori egin behar du, Eliza bezala, beste batek pentsatzen du. Eta laugarrena, ez, Eliza da, gizartean baitan, bi egiteko daukan, elkarte bat, eta egiteko bat espirituala, eta beste bada, soziala. Oda bai, bereiztuta, bere baitan. Edo askapenaren eredua. Bueno, nik hola zailkatu ditut, bakoitza aztertu beharko genuke, luzaro, eta pixka komplikatua da, baina gainetik ikusteko argigarria da, zeren hau kronologikok ikusi daiteke, historia nola eman dan, nio baita ere gaur gure artean nola ematen dan, sinkronikoki ikusi daiteke. Gure artean ere badaude jendea eta taldeak, Elizan ere, hau defenditzen dutenako, bestea defenditzen dutenako, bestea. Edo pixka da, batetik pixka bat, bestetik pixka bat, ez da ingarbia. Sakonean da, zer Eliza eredu, daukazuzu buruan. Edo, azkenean, pastora, ekintza, egiterakoan, zerren atzetik zabiltzu, konturatu edo ez. Martiriarena, pentsada ezakon, lehendabiziko Eliza, historikoki ere, edo gaur ere, oraindik gutxi irakurri dut ere, kristauen artean daudela gaur munduan, martiri gehien. Hau da, kristau izateagatik erailtzen dituzten jende gehiena kristaua dira gaur. Ez dira musulmanak, ez dira budistak, ez dira... Bueno, guk ikusi dugu martiritza garai batean. Erromatarrak eta pelikulak eta martiriaiek eta elizkizunetan ere martirien aldeko otoitzak egiten ditugu. Eta horiek zeintzu dira, gizon emakume batzek, bere burua eskaintzen zutena fedea defenditzeagatik. Eta horrela, testigantza horren bidez, usten zuten, evangelioa zabalduko zala. Inor hil gabe, zeure buru eskaini, hiltzeraino. Testigantza, martiritzak hori izan nahi du, ezta? Bueno, talde txikiak, bizitzeko eredu garbia, elkar laguntzeari emanak, jendeari zerbitzu egitea, otoitza eukaristia bizitzea, eta bizitza emateko prest egotea. Hau litzateke, estilo hontako Elizaren eredua. Edo estilo hortako, Eliza, garai bateko bezala gaurkoa eredua. Nik Elizan horrela bizi nahi dut. Galdera, Eliza hau askatzailea da? Horrela bizitko duen Eliza askatzailea da gure gizartean? Hoxe da gauza. Gure artean ere badago ezatea. Zer egin behar ditu? Zer egin behar dugu gure egoera? Talde txikia moldatu, gure parrokietan, talde txikiak. Importantea da taldeak, afektiboak. Bizitza eredua gaur bihauki. Bizitza eredua da evangelioa, evangelioaren zoriontasunak eredua. Nik hori daukat eredu bezala. Askatzailea den eredu bat. Gero elkar laguntzari emanak egon. Importantea da, hemen taldean gaudenok, ez da geranok, eredu hortan, elkarri laguntzea. Hori pentsa dezagun. Hortaraiko, jendeari gainea zerbitzu egitea, behartzuei eta ezinean daudenai zerbitzu egitea. Hortarako gehu indartzeko otoitza eta eukaristia, elkar loturik egotea, eta behar badak geure bizitza emateko ainako prest egotea. Hau esaten badugu parrokia, olako taldeak egin behar ditugu, zer reazio horitzak, bestai, olakoak izan abanik, olako Eliza nahi dut, Eliza askatzaile badalako hau. Baina geure testigantzatik eta geure kompromiso, azkenen nahi joan ematen den kompromisotik. Gure gana datoztela, go Elizan sartuta eta zu ematea Elizari, eman dezatela. Afrikan gertatzen nahi dan bezala. Nigerian da. Elizan sartu, kristauak handaude, joan dira eta zu eman die. Gu hemen lasai gaude. Baina haiek hori egin dute. Ez gustoko zaiela ego. Beste 1000 arrazoi daude sakonean da inguruan, badakigu, baina hori egin dute. Mesetara joango gara, badakigu hemen zer datorkigun, egongo gara otoitzean kantuan, Elizari zulman diote eta eundaka kristauak arreta hil dira, ez da? Adibidez. Sirian, hainbat kristau, Siria oso Eliza antzinako bada,
Palestinatik geroan sortu den aurrenetariko elizak dira, eliza oso zarrak. Geldetzen dira kristau gutxiak eta oso zanpatuak eta oso baztertuak eta izan du dira. Baina horregatik ez dute fedea utzi, esaten zieten, area, benen erasotzaile zirenak, fedea, uste baina ez dute, salbatu azerate, eta hemen jarraitu izak ez dute bizitzen. Ez dago hemen dikun beharrek. Eta ez zaitu guiliko, orain txe, Sirian, ez, gu fedean jarraituko dugu, nahiz hemen boteak izan, eta nahiz hiliak izan. Orain txe, gauza dira guain gertatzen nahi dianak. Bueno, eredu badago hor, kontzientia izan edo ez, bere utxune guztiarekin, baina oso importantea da. Baina askatzailetasuna, elizaren dimensio askatzailea dago jarrita, nor bakoitzaren testigantza ematean. Besteekin batera, taldean, baina nor bakoitzaren testigantza, ezta? Molde bat esan nahi dut, guagien hortak urruti sentitzen gera, ez dakit, baina hau ulertzen dugu, Beste eliza molde bat, askatzailea ez askatzailea, oso gainean eduki duguna, eta boterearen bidearena, boterea. Eliza agentian egotea, hori da metxa, elizak dena ordenatzea, gizartearekiko ez legok inongo bereizketarik, elizak agentzen du, oso jerarkikoa, oso instituzionala, munduko gauzak erlijioaren bebe egongo lirateke, poderian dagoen eliza bat. Frankismoa eta hemen esaten dugunean, nazional-katolizismoa eta nolabe biltzeko, ez da, idea egiteko, hor biltzen da, ez da, baina hori historikoki ere eman da, Erromako imperiotikan, ez da, Konstantino esaten da, lehengo persegitzaile izatetik kristau egin eta imperio erromatar guztia, kristau, elizaren menpe jarri zenean, mendeetan da mendeentan, historia bat. Frankismoa esaten dugun horrekin, nazional-katolismo esaten duen horrekin, hor ulertzen dugu, ze eliza motze dedan hau. Baina gaur ere badago jende bat hemen olako eliza nahi duena, eta horren ametsa duena, hori nahiko lukeena, beste gauza bada aldun, ezin du, baina nahi izan ezkero zu nolako eliza nahi zen luketa, nik boterean egongo litzaken eliza bat, goitibera aginduko lukeena, oso instituzionala, oso jerarkikoa, guk legea jarri eta jendeak behartuta, konplitu beharko lukeena. Ez demokratikoa. Zer da demokratikoa, onartzen badezu, jendeak bere iritzien arabera, ibili behartzera. Ez, botere txuga goitiberakoa. Bueno, ez dira horrela esaten gauza, klaro, hori gaur zoitxurosoa da dago, ez? Txuzia da dago esatea, baina amets hori, eta historia hori daukagu ikaragarria. Lenguan, lasartenan hileta batean etorri izan fraile batek esaten zidan, aspalditik ezaguna gera, baina ez ginen ikusi urteetan, ez da? Batak esaten zidan, eske, sufritu behar dugu egin dugun kaldea. Eta niri izaten ziren hori zeren ni nahiko gaztitxo nintzala seminario joan baino lehenago sufritu behinun beak niri egin zidan kaldea. Bea gintea zelako, eta ni interno bat negoen lekuan da nire nagusia bera, ez da? Bueno, esateko modua da, baina hoxe, baina boterearen bidetik, egin nahi dan irakurketa eta egin nahi dan praxia. Eta egin nahi dan eliza munduarekiko horrelako harremana garatzuz, hori askatzailea da, hortxe da, asuntua da. Horren atletik gabiltz, hori nahi dugu, ez da gaur hori errexea, baina hori ere badago, hori artean horrelako jendea, horrelako taldeak eta ere badaude. Prezio taldeen bidea, gaur, uste dut modernoagoa izango dugu, aginte hartu baino, modernoagoa izango litzake. Prezio taldeen bidea, hau askatzailea da, zer da hemen pentsatzen dena, ez? Ez legoke aginte zuzenean, eliza aginte zuzenean ez, erlijioa aginte zuzenean ez da hori. Gizartearen beste talde bat gehiago da, baina nahiko luke inspiratzaile izan, inspirazioa. Talde eta mugimendu konfesionalak sortu, antolatu, horiek eragin sozial, politiko, kultural, ekonomiko handi eukiz ezaten.
Eta hemen importantea dira kristau laikoak, ez apaizak, ez monjak, ez oien nabarmen egia bai da, ez da? Ez da, apaizen, monjen da, oien bidez egin behar da gauza bat, laikoen bidez. Laiko taldea mugimenduak eta antolatu, zertako presio talde izateko. Nun unibertsitatea, nun ekonomia, nun politika, nun, hori da, ez da? Beste bide bat, eskoz ere, azkarragoa, bestela batea. Ez da ni boterian egon da boteretik gauzak egin du. Baizik indirektoki, beste talde bat bezala gehiago, baina antolatu, nire inguruan pertsonak eta jendea, dauden lekuan, eragile izateko eta presio gile izateko. Ez da? Politikan, dago ekonomian, dago denean egiten da. Eta hemen, betzazak egu, baina Elizako lako gauzak egin behar ditu. Baina, goiz gode agian oso ohituta nabarmenki hori ikusten, estatu batuetan Ameriketan hori nabarmena da, ez da? Ez da git, petrolera, taldeen, presio, eragileak. Hau zeintzu diata, petroleran enpresen talde bat. Joaten dira kongresisten gana eta senadoren gana, odanarakoen gana, eta presio egiten diote, diru ematen diote, legea beren alde egiteko. Adibidez, ez da? Baina hori ere, gure artean erabatea espada beste erabatea ere egiten da. Milara daude. Konstruktoren presio taldea. Konstruktore batzuk guten dira, ematen dizkizuet bentaja batzuk, diru batzuk, gu kontuen edukitzeko. Korrosio bat esaten dugunean, beste gauza horiek sakorian da dira, ez dira esaten. Korrosioaren zerbaitetik etortzen da. Presio taldea daudelako. Toiek etortzen direlako eskaintza askorekin. Bueno, oso zaila da hori, baina baita ere, badago jende bat, gaur erlijioa ulertzen duenak gizartearen harremanean, da Elizare bai. Ze izan behar du Elizak edo erlijioak gizartean? Talde asko daudenez, pluralidadea onartuz, akonfesionale izanik, pero presio talde importante bat. Orduan guk erabile behar ditugu, gure albide guztia, gure aldan guztia, apresio egiteko legeak gu nahi ditugun bezala izan daitezen, gauzak gu nahi ditugun bezala antolatu egitezen, gauzak hortarako presio egin. Beste batzuk ere egingo duen, baina guk ere bai. Ea, norkin agazten duen hemen. Hau da, ikusteko modu bat. Eta gure artean pixkat arraro egiten zaigu, baina gero eta gehiago garatzen nahi da modu bada hau. Oso amerikanista, baina gero eta gehiago ikusiko ditugu horako gauzak, ez da. Pentsatu dezagun, ze ondo, Lazarteko parrokoen gana etortzen direla, gare bate bezala ez, jende tipo bat, erreko aberatxak esaten ziren, guain hori ere ez, eta hori, guk iztoko bildorrik. Bueno, auta hori ingo dizugu, auta hori emango dizugu hori eta, baina horre dauka presio hori da. Baina zu gonartu behar dizugu, gauza txikiaiek zirenak, nire alabatxoak komunioa monjetan egitea, ez parrokian. A cambio de. Lehen ere bazien bolakoa beste arrazoi batzuegatik. Jori agunditzen baldin badugu, hoxe da gauza. Idea, hori da. Hau eriz askatzailea da, honen nora garamatza, hor daude. Eliza, religioa, munduan egoteko modua, nola behar duen izan, beste gauza bat, nik uste gaur hau gehiengoa Eliza, gure Elizan dagoen iritsi nagusia da. Bi egitekoa bereiztearen bidea. Eliza instituzionalean, orokorki hor gabiltzarron artean, da horra esan da, hau litzaken iritziz gaur gure artean dagoen iritsi nagusia. Eliza munduan bilan izan lituzke, eta bereiztu beharko lituzke. Bat pastorala esaten duguna, katekesia eta elizkizunak, pastorala, hola ulertuta, eta bestea soziala, bi gauza. Hiru, egin behar ditu baina dira desberdina. Dana guria da, baina desberdina da. Gauza bada katekistak eta liturgia, eta beste gauza bada karitas. Nola egitezateko. Dana eliza da, baina bakoitza du bere, bada pastorala, katekesia eta liturgia, eta beste gauza bada karitas. Bueno, hori. Hau da, gizarte lanak, taldea baino pertsonak egin beharko lituzkete, gizartean, bai, taldea, karitas, parrokia, gizarteko lanak, gero zu lan hortan hartan, gizarteko ekintzetan ibili, zu pertsona bezala.
Instituzio ez dela, parrokia, eliza, religioa neutrala izan beharko luke, politikan, sindikagintzan, ekonomian, neutrala izan beharko luke. Eliztarrak, pertsonak, horiek antolatu, horiek formatuta, horiek sartu daitezela, taldeetan da, gauzetan da. Elizak ez luke politikazko lan zuzenik egin behar, beraz, hemen, zuzenik, ez du partido politiko konfesional bat, o sindikatu konfesional bat egin behar, ez? Pertsona jendea zuzenki formatu hortan, eta horiek egin dezatela, sindikatuetan, egonaz, beste askorekin, zu kristau bezala ere, eta bardabar, ez? Hau da, inspirazioa eman bai, baina gehiagori gabe. Elizaren lana zer izango litzake, batez ere ezitzailea, edukatiboa. Ez ditu, inspirazioa eman jendeari, ez ditu. Ez ditu, Elizaren doktrina sozialean, Elizaren hainbat eta gauzetan, eta ezik eta horren bidez, bakoitza eragile izan dadila munduan, gizartean, gora beretan. Eliza bera instituzio bezala, nolabait, pastoralera dedikatu, hau da, elizkizunak eta katekeziara, baina ahaztu gabe, bere baitan, baita ere, lan soziala, babesteko moduko lan soziala, karitaz izaten duguna normalean. Ez da egit hori, nahiko esplikatzen nahi zen, gehiago egin dezakegu, baina idea nagusia bi egitekoarena. Legokeela, eta nik uste dut hau gaur gehien bat, gure artean da inguruan planteatzen den doktrina dela, ikuspegia. Nola beharko luke izan Gipuzkoan eliza, nola beharko luke izan Euskal Herriko eliza, hola, modu horta, harta, nola beharko luke, idea nagusi bezala, nik uste dut gehien bat hemendigoa zela, gure giroan. Baina jartzen dut, gozgarrena, askapenaren bidea. Askapenaren teologia, liberazioan, ez da? Eta horren inguruan, mundu bat egindalako eta gauza asko dagolako. Askapena, liberazio, teologia, liberazio, modu urte ulertuta. Askapenaren bidea, hau da, behar duguna, zesan edo hone batez ere ez, Eliza litzak ere neutrali izan behar, hau da postura. Ez. Lehen esaten zen, neutrali izan behar dela, politikan, ekonomian, kulturan, hemen izango lutzake. Ez. Eliza ez da neutrali izan behar. Implikatu egin behar da, instituzio bezala, religioa, talde bezala, ez pertsona bakarrik implikatu egin behar da. Zertan implikatu behar da? Giza eskubideak eta justizia defendatuz. Hori legoke, ez politika egina zuzenean, ez da hori, baina bai, giza eskubideak eta justizia defendatuz instituzionalki. Bai politika, bai ekonomian, bai kulturan, izartean, ez da gauza guztietan. Eta egoera estrukturarei gehiago begiratu beharko lioke. Hau da, Elizaren interesa, hauek esaten dute gehiago izan behar da, ez bakiz pertsona bakoitzen egoera. Pertsona esaten dugu beti, ez. Pertsona eta estrukturak, sistemak, antolakundak. Euskadi nola dago antolatuta sistema politikoa, ekonomikoa, kulturala, hor implikatu behar gara. Ez bakarri pertsonari laguntzean daulako gauzak, ez, eskozik gehiago, strukturalki, hor implikatu egon beharko bera. Orduan, Eliza ekintzailea izan beharko luke, eta Jainkoaren erreinuaren izenean, zer da Elizak egin behar duna? Jainkoaren erreinua deitzen dioguna, hori hemen geure ganatzen lagundu, egunetik eguneta, baina nola? Ez bakarrik pertsona bakoitzari lagunduz, bezik estruktura guztiak ere, asko struktura okerrak bai dira, pekatuzkoak zaten da, horien borroka eginaz, horiek aldatuz, baita ere. Ez da egin ikusten da, bere puntua zein da, ez da? Baina, hau da beste pentsatzeko modu bat, horrek ez izan nahi, pentsamolde hauek oso garbia direnik, bi, irula, eta hain galdetu ezkero. Eta zu, ze moldetan zaude, zu zer defendituko zu, nik irugarrena, ni lehenkoa, ni bosgarrena, hain garbi ez da, hain garbi ez da. Baina ematen digu, eskema, sistema honek ematen digu, geu argitzeko ere laguntza handia. Batez ere zer defenditu behar dugula uste dugu. Elizaskatzailea, evangelizatzailea izan dadin. Benetan, evangelioaren ariti bizi dadin. Batez ere, ze defenditu beharko genuke. Askapenaren bidea, bi munduaren danarakoak, bost. Hori pentsatzeko gauza da, baina bueltak eman beharko genituzke, guzti horri ez da.
Bien, hori pixka bat deskrizio modura. Oain gaurkora etorriko gera eta joango gera unkatzen, ezta? Bueno, eta gu nun gaude? Hau marko bada, ezta? Bai. Menpekotasuna, jabegotza, bueno, bai. Esklabutzatik atera behar gara danok, ateratzeko dinamika historikoak kontuan euki behar dira, eliza historikoki eta eliza gaur ere ze dinamika bultzatzen dagoen jabetu egin behar gara, erlijioa eta munduen arteko harremanak nola bideratu, nola izan behar dinan konturatu egin behar dira, zer defendatzen dugun, zerren alde gauden zerrez, dana ez da berdin, ez da? Kontura hartu behar gara, pentsatu egin behar ditugu, baina bai gu nun gaude, gure goera. Gu esatean Euskal Herriko Eliza, nahi dut, zabaldu daiteke, Euskal Herriko Eliza gu, hemen, ez da? Bueno, nik esaten du, neure buruari egiten dio da erantzuna dalako, hor asko daukagu ere hitz egitea. Non gauden? Vatikano bigarren kontzilioan gaude. Oaindik 50 urte izango dira aurten, kontzilioa bukatu zelarik. 1975, ez da? Bueno, ez da ezer, 50 urte. Bueno, Vatikano bigarren kontzilioaren arabera horretara, hor jarri ditut sigla batzu bezala, gogoan eukitzeko gai honetan, Gaudium et Spes, GS ipintzen duen hori, dokumento nagusia, konstituzio bat, Eliza eta munduaren arteko harremana landuzuna, kontzilioak, Populorum Progressio, herrien progresoarako, Aita Santuaren gutun nagusia, Evangeli Nunciandi, beste Aita Santuaren evangelioa nola aldarrikatu gaurko munduan, sigla biak hori izan nahi dute, ez da? GSPP hori eta besterik ez. Hala, nun gaude? Bueno, orokorki, bere matiz guztiak ikusiko ditugu, Vatikano bigarren kontzilioaren giroan gaude. Azken 50 urtean, eta giro hortan, ze ikuspegia dago, kontzilio hortatik dokumentu horietan da, jasoa horrela jarri dut. Gauza da, Eliza zer da? Eliza elkarte espiritual bada, santua, sagratua. Da bizi hori. Baina munduan bizi den elkarte espiritual bada, Eliza. Munduan bizi dena, aragitua, enkarnatua. Eta munduarentzat antolatua dagoen instituzio bada, estrukturatua, evangeliozko lana egiteko, hori bai, misionaria. Nire ditziz, hau da, kontzilioak ematen digun irakaspen nagusia. Eliza zer da eta zertarako da, mundu honetan, eta nola pentsatu, hemen bildu daiteke, ez da? Horregatik diot, sakratua, aragitua, estrukturatua, misionaria. Zerbait espirituala da, orduan jende ezberdin egon daiteke espiritu hori bizi nahi dugunak, evangelioaren espiritua, baina aragitu egin behar da munduan, munduko egoeratan, geuregan eta geure inguruan, hori guztia ez da bakarrik bakoitzok egiten dugun zerbait, zek estrukturatua da, elkarte bada, instituzio bat da baita ere, eta eginkizun nagusi badu, misiolaria deitzen duguna, ezta? Evangelio hori aldarrikatzea, zabaltzea, horren arabera bizitzea eta bizitzen erakustea. Nik uste, hau dela, kontzilioak ematen digun irakaspen nagusia. Horren, gugun nun gaude? Nik uste, hemen gaudela. Hemen gaude. Ideologia ba bezala, ikuspegi ba bezala, filosofia ba bezala, gero matizazio azkorki, baina horre gaude, ez dut uste hortik kanpo gaudenik, eta hau ez da gutxi. Orain, zer gertatu zaigu kontzilioarekin? Hor gaude, hola ideologia bezala esaten dut. Gaur ez da inorra usartzen gure artean esatea, nik kontzilio Vatikano bigarrenen kontra nago. Gaur ez da inorra usartzen. Batak esango du, hau kontra dago. Baina behak ez du izango. Bueno, nik uste dut hori, denok onartzen dute, ez da? Baina arazoa da, zer gertatun zaigune. Hau, eskema orokorra izan nik hor jarri du nire itxi hau dalako, zatiketa bat sortu duela honek. Ideologia honek, ikuspegi honek, ados egonagatik orokorki, zatiketa bat sortu du gure artean, nabarmena, erraix esan da, espiritualistak eta komprometituen artean. Hori dara matizatu behar da, nola esango dut.
espiritual, ez bakarrik Euskal Herrian da Gipuzkoan, ez da bakarrik problema hemengoa, nahiko orokorrare badalako, filosofi ideologiko nagusiago zegonik, interpretatzeko moduak eta ekiteko moduak zatiketa handi bat sortu dute izan. Eta hor bereizten dugu espiritualistak eta konprometituak. Hor jarri dut, bai, nola bat esateko. Zezan nahi dut espiritualistak esatean da konprometituak? Bueno, lehen gora junez nola bat. Espiritualista deitzean, salvamenari begira daudela batez ere, kristauaek. Eta salvamena modu individualista eta devozioen bidez lortzen dela uste dute. Salvamena pertsonala da, ni jainkoarekin, eta neri dagokidan zerbait, ni salbatu behar bai naiz. Eta nola salbatuko naiz? Devozio batzuk areagotuta. Haren devozioa bestiena, tola salbatuko naiz. Dotrina zarra, nola baita esateko. Beti izan dut, arazo bat eukidugula salvazio eta askapenaren artean. Hau hortara doa. Tendentzia honek, salvazioaren dinamika hori ez askaparen indartuko luke. Eta hau gure artean ere badago. Pertsona bakoitzaren beharrei erantzun beharko litzaioke. Bakoitzaren nahiaren arabera. Nik hau behar du, nik hori behar du, nik hau gustatzen zain, niri hori gustatzen zain, zergatik debekatuko diozu, baizu gustatzen bazaio San Antonio, estupendo, San Antonio gustatzen badio, zegatik enduko diozu San Antonio devozioa. Bueno, esateagatik ejemplo bat, ez da, mila histori, bere devozioa da, bere gustoko zerbait da, bere historia bada, eta horra aurkitzen du, osondo, geroaren ikuspegia ere oso importantea litzak. Oraina baino, geroa da importantea. Eta oraina, gero irabazteko. Hau da, salvamena, devozioaren bidez, pertsona bakoitzaren nahiari erantzuko dion marrengo sentimendu indartsu bat, geroari begire egongo litzakena. Importantea da zerua. Gerokoa, alegia. Hoi da importantea. Hau egongo litzake sakonian. Eta honen inguruan, diot, zatiketa hundi bat sortu dela, nahiz deno kontzilioaren filosofia hori adostu desan, adostu dela, korriente indartzu bat dago bide honetatik, eta beste bidetik, konprometituak esan dutudan bidetik, bai baina, hola gari dut, bai baina ez, esango luke, bai, oidana bai, zeren da, geroari begiratu behar da, orain gotik, pertsona bakoitzari, pertsona bakoitzak ere salvamena bere buruarekiko eta jainkoari harreman zuzenerekiko begiratu behar dio, bai, baina horrego baina hori, horregatik zatiketa, baina ez. Zergatik ez, dena munduan egin behar bai da. Dena orain egin behar da, esango lukiteke honek. Hemengo baldintzetan kokaturik egin behar dira gauzak. Ez du balio zu horre otoitzean egotea, santu esanaz, eta gero eguneroko bizitzan, golpek ez behar zokotzen. Zateko modu bat, ez da? Gaurtik antolatu behar dira gauzak, gaurtik egin behar dira gauzak, honez egin behar dira, zuzen egin behar dira, salvamena askapen dinamika batean egin behar da, zango luteke hauek. Ez dugu ukatuko, tradiziozko salvamena deitzen diogun, devozioa, pertsona bakoitzaren beharre erantzutea, geroari edo zerua deitzen diogun, ez dugu ukatuko, baina ez. Hor ikusten dara. Hori dana da, eskapismo bat. Hori dana da, eskeri bat. Hori dana da, ezkenean, zeu eta zeure burua. Baina zeure ingurua eta zeure inguruko arazoak eta mundua eta munduko goraberak eta hor lan egiteko gogo gutxi. Orduan, konprometituak hori izango luteke, hemen importantea eta abia puntua ez da ni eta nire gauzak, baizik, ni munduko arazoaren aurrean ekintzaile. Eliza munduko arazoaren aurrean ekintzak egiten da burutzen da antolatzen. Diot, nire iritziz bentzat, hau oso sakonean erratuta dagoen problema bat dauka. Gera, erraixago edo beto, hori lotu, dana konpontzen da, esan txampon batek bi aurpegi ditula, da bi behar direla, ora et la ora, hori antzinago gauza bada. Baina edo zein entzuten diogu, hemen zaudeten gehiago, ni monasterio baten bizi naiz, edo zein entzuten diet, apaizetatik azita, monjoi ez egiten dute hor.
Hobe luteke horiek ateako balia eta zerbait praktikoa egingo baluteke. Hori da, ez? Ez da praktikoa, konbentuan egotea, otoitza egitea, espiritualista, nola baita izateko. Komprometitua praktikoa izatea da, ez da? Hola, naiz hori ez egin, otoitza bat, praktikoa, hori da importantea. Horretzen, bueno, pasatu egin naiz. Bi gauza, ez da? Txapona bi gauzet ditu, espiritua eta kompromisoa, nola baitez. Askapena eta salbamena. Baina nola hori lerrotu, nola hori bideratu. Horregatik hasieran esan dut, problema handi bat eduki dugula, bata bestearen kontra jarri ditugulako. Ezta? Eta hori hoa indiken hor dago. Eta kontzilioaren arabera iritsi orokorroa planteatzeagatik Eliza eta munduaren harremanak eta nahiko integratua, ikuspegi asko integratuak, oraindik geure artean da geure inguruan ere, problema sortu ditugu, ez? Bueno, beraz, nola ulertu gaurko Elizaren egitekoa? Problema hauen barruan, ni diot, hor dokumentu hori, Populorum Progressio herrien progresoa, herrien progresoa deitzen dana, hor planteatzen zen metodologia batekin, ikuspegi batekin, asko bideratu daitekela, nahiko astuta daukagun dokumento bat. Zer dio hemen aita santuak, ez da? Bekatuaren askapena jainkoarekin bat egitea dakarrela, bakoitzak, ni bekatari naiz, esaten dugu, ez da? Ez zu bekatari zela, ni bekatari naiz. Aitortzeak dauka, nolabait, geure bizitza aztertzea, geure bizitza aldatzeko moldeetan jartzea, ez da? Jainkoaren aurrean. Haren indarra geure garatuz, darekin, laguntza eskulatuz. Hori behar-beharrezkoa da, salbamena da hori, nolabait. Baina, eraberean, gizakiaren askapenak, gizaki berriarekin bat egitea dakarrenez, gizakiaren askapenak, pekatua aitortu edo ez, gizaterian munduan dauden injustiziaren kontra lan egitea, pertsonen alde, hori ere salbamena dakar, pertson horientzako, askapenetik, salbamena dakar. Ez konfesioa, ez sakramentua, ez, baina, munduan enkarnatuz beste erabatea, bai, munduan sufritzen dauden menpeko diren baztertua den horien askapena dakar, borroko horrek, pertson horiena. Eta estrukturalki begiratuta, politikazko askapena gizarte sozialago bat egiten duenez, salbatzen gaitu baita ere. Hau da, dokumento honetan herrien benetako progresoa nundago naita santuak dioenean esaten dugu, espiritualki, fedetikan guk, bekatuaren askapena esaten duen eran, sakarmendu bizitzatik askapen pertsonal badator, kartean ere, jainkoari lotzen gaituelako, geure gaitik ateatzen gaituelako, horrek ere baten gaitu bestearen problema, bestearen menpekotasuna, bestearen esklabotzak ikustera, eta haiekin borroka berean denon askapena lortzeko bidean jartzea. Era berean, nola arazoa estrukturala ere badan, politikoa ere badan, nola antolatu gizarte hau, politika borrokak ere dauka, bere lekura askapen salbamen dinamika honetan. Hau gehiago aztertu beharko litzake, baina hemen dago oso landua pentsamentu hau. Ez da din izan, batzuk espiritualitak eta besteak konprometituak, bezik Eliza eta Kristago beharko dute, bi gauzoiek lotuta ere maten ikasi eta jakin. Beraz, zezkatuko leguke, neri eta guzti hori Elizak, politikan konprometitu egotea, bakoitzak nahi duen aukeratik, askatzailea bere ikuspegitik, politikak estrukturari begiratzen diola. Pertsonalki implikatuta egotea, pertsonaren beharrak eta atendituz eta ezta? Eta eraberean nor bere espiritualtasunean konprometitu egitera, bere bizitza pertsonalki barrendik ere askatzeko. Hiru gauzak eskatuko ligutuke guztiok, hori integratzea, nolabait. Eta gauzea erraixa, zatea hemen, baina importantea da. Ni barrendik, ni besteekin, eta gu strukturalki. Claro, bukatuko dut, gara nahi badezute. Eta hau dena, oraingo aita santure karriaz, kontzilioa, kontzilio ondorena, Joan hogeita hiru garrena, Paulo seigarren aita santuak, dira, Juan Pablo eta abar, astutzen ditut orain, gaurkora etortzeko,
evangelioaren pozaren argira, Evangelion Gaudium, Aita Santuaren exhortazio idazki famatu hori, beste lekutan da, entzun duguna, azkenean gauza asko, gure dinamikare karria ze proposatu digu, ze proposatzen digu, religio askatzaile bateri begira. Hiru gauza oso importantean niretzako bat, baztertze kulturaren aurke egon behar gerala. Herri asko, jende asko dago kulturalki baztertuta. Ez dira rentableak, hainbat, euskera ez da rentablea, baztertu daiteke. Hobe da, erderaz egin rosarioa, rosario da lako importantea. Ez euskeraz rosario egitea. Ordan baztertu daiteke euskera, rosario importantea da lako. Ejemplo bat. Ez da, torri daiteke gauza asko aztertzea. Aita Santuak ondo aztertzen du baztarte kulturala. Eta zei gauza importantea da, ez da luzea, azterketa hau, zenbaki hortan, baina importantea da gure herri egoera, hizkuntza egoerari begira. Eta asko uste dut gaudela sensibilidade hau galtzen. Eta berak eskuratzen du hau. Tor dago sakonean beste teologia bat, berak asko landu duna, bere jesuita garaian, gotzai garaian, herriaren teologia deitzen dara. Argentinako teologo talde batek asko garatu zuena, eta nik uste dut bere gauza askotan, gaur egun hori, azaltzen ari dela, askoren sorpresarako. Baina, nun gaude eta hemen ze planteatzen zaigu, baztertze kulturaren aurka egon behar dara, Elisa. Pobrezi estrukturaren aurka egon behar den bezala. Ez bakarrik pobreen alde, nola ez? Zen, pobrea pertsona dira, pobrezi hortatik ate behar dugu, pobreziaren aurka. Ez da bakarrik pobreen alde, pobreziaren aurka egon behar dara. Eta pobrezia gauza estruktural bada. Jentea gozeak hiltzen baldin bada, sakonki da gu daukagun komerzio sistema antolatuagatik. Janaria sobre dagoleku guztietan, guk hemen botatzen ari gera, daukagun presio sistema, komerzio sistema, presio mantentzeko, agintzen duelako, janari horiek eta baiek ez dira ere eman behar Asiera eta Afrikara tenora. Hobedela hemen galtzen ustea. Tabar. Sistemaren antolamentuagatik. Pobreen alde bai, baina pobreziaren aurka. Sistema bezala. Egon behar gerala. Hemen Aita Santuak egiten du izugarrizko irakurketa. Jende asko eskandalizatu da, jende piadosoa, eta jende aberatsak, eskandalizatu da. Eta potentado asko ere bai, badira dokumentot asko atera dirana, Aita Santuaren kontra, gai honegatik, kontra ekonomiko, instituto eta abarretatik, atera diranak. Hori ere interesagarria da. Eta, hirugarren baita ere, hemen hitz egin dugu guztiaren arabera, espiritualismo bakartiaren aurka egon behar gerala. Espiritualidadean aurka, ez. Espiritualismo bakartiaren aurka, bai. Zen, bakoitzak bizitzen du jenkoarekiko harremana, bai. Baina elkarte bezala, bizi dugu antolaturik, sakramentu gehiago hori dira, eta bizi dugu herri baten marruan, herri baten zerbitzura, askatzailea. Jenkoa enkarnatu bai da, aragitu bai da, bizon egin bai da. Eta hemen bota baldin badute, edo bota baldin badiogu ere hemen dago, biztu bai da, Kristo, espirituz. Uste dut, estruktura hau, komplejoa da, hola izan da, baina oso importantea gauden lekuan. Baztertze kulturaren aurka egon behar gerala, hori aztertu behar da, pobreziaren estrukturaren aurka, eta espiritualismo bakartiaren aurka. Hiru gauzak txertatu ezkero, Eliza askatzaile bat egingo dugu. Baina bestela ez. Jainko herri bezala bizi. Aita Santuak 24. zenbaki urtan lantzen du hau ere, hemen bestela bat ere esan da, zeintzu dira gure lehentasunak. Jainkoaren bizipen propio eduki, bakoitzak bere esperientzia. Ni jainkoarekin bizipen propioa. Otoitza hortarako nagusia da, meditazioa, kontemplazioa. Ni jainkoarekin. Ni ez banago maite minduta, esplikatuko diate jainkoa maitasuna dela, baina alperri da. Ni ez bainago maite minduta. Eta importante hori da, ni maite minduta egotea. Esplikazioa beharrezkoa dira, baina importantea da nire bizipena, nire esperientzia, hori da. Ez da?
Eta hori dela lehendabiziko erronka daukaguna. Oso importantea, eta hori dela espirituala, benetan ez espiritualista, espirituala bai. Konpromiso sozialari lotuta behar du izan hau. Gizarte gintzan ekin behar dugula. Gizarte gintzan, gizartean dauden gorabera, arazo, kezka, hor. Ez, askotan gertatzen da bezala, ikusten ditugunak, ikusi, gizarteko gorabera guztietan, beti dira, hola esan da, besteak, kristauak ez. Eliza juten diranak ez, besteak. Nola baitu izan da, hori atzotan gertatzen da gure herrietan eta, ez? Esateko modu bada. A ber, mesetan gaude, ze ondo, jarki, eta gero dago, mesa bukatuta manifestazio bat, ez da gizartan dago. Eta dago konzierto bat. Bueno, eta orduan, manifestazio jute hori eta hori badiduri dela, eliza juten ez dienen gauza bat. Askotan. Ba ez. Konpromiso soziala da, gizartean dauden arazoak arduratzen gaituzte guri ere. Beste batzuei ere, motibo ezberdinagatik, berdina da, ezta? Baina, gizartean dauden arazoak nik kezkatzen naute. Eta nik kezkatua naizenez gauzoietaz, ikusi beharko dut hor ala bestela, baina hor presente egin behar naiz. Baita. Hori ere importantua da. Hortarako prestatu egin behar da, prestutasuna, elkarkidetza bizi behar dugu. Ez da bakoitzak ere bakarrik egin behar dugu gauza bat. Elkarte bat, kristau elkarte bat, eliza bat, asamblea bat, gauzaietan hitz egin behar da batez ere, ez? Eta hitz eginaz elkar berotu eta argitu eta lagundu eta, bueno. Ekintza argiak egin, fruituak ezintzeko. Ekintzak, eskotan hitza da guri hau hain eizen bezala nik, roilua, hitza egiteak, baina ekintzak argiak, arraxak, garbiak egin, ezta? Bildurri gabe, hori ere oso importantea dala, eta eskerrona eduki. Egiten diren gauzetan, gauzasko gaizki daude, eta gauzasko ondo daude, eta ospatu egin behar dugu ondo dauna, eskertu egin behar dugu ondo dauna. Ez beti kritikatu gaizki dauna, baita ere, gauza mejoratzeko, baina batez ere eskertu ondo dauna, eta ospatu ondo, ari dinan guztiak. Elizaren dimentsio oso importantea da bat, jai egitea dena. Zenbat jai ditugun elizan. Eliz kizonetik kanpo jai egunak, jai egitea. Gero hori zartu dugula molde oso zer batean, baina jai egitea ere importantea da, ezta? Zeren guk, ulertzen dugu jaikoak ematen digun opari bat dela salbamena eta ematen digun grazia, argia, indarra, eta beti bere babesa eta bere inguru dugula, eta hori bera eskertzekoa da, eta hor sentitzen gara ere, gure holdadean gauzak eginaz, eta gauza asko ondo eginaz, hori jai egiteko gauza da, ezta? Bueno, horre badaukagu hor irakurri jarri ezkero oso polita. Eta bukatzen dut, bai? Gure erronkak, ni jarri nuen hor, bueno, ikuspegi komunitarioa landu, herrien kulturatik abiatuz. Ikuspegi komunitarioa bat landu. Gero eta individualista gobera. Eta kultura honetan orokorki hortara garamatzate. Bizi eta utzi bizitzen. Esaten da hori. Eta hori oso modernoa, oso progresista balitzu ezera. Bizi eta utzi bizitzen. Ez hartu ezertan, ez komplikatu, ez liatu. Hemen, ez gure erronka da ikuspegi komunitario bat garatzea. Herri bagera, jaiko herria gera, elkarte bagara, eta elkarrekin, bakoitza garatu behar gara, elkarrekin, hau guztia. Errealitatearen ideien gainetik jarri behar dugu. Eta santuak puntu horietan asko lantzen du hau, eta modu askotara azaldu dago. Lehendabizi errealitatea da, ideia baino importanteagoa. Zer gertatzen nahi den realitatean. Ez, azten gera oain, oitu egin gera telebizio terratietan, hoiekin, ez da, tertuliano egin. Tertulianos, rolugak, batetik bestea, dana kobratzen gainea. Tita, rolua. Ez, adia puntua da, realitatea eta realitatean ari diranak. Karo hitzein behar dala, gara tertuliatu behar dala, baina importantea da realitatea ideien erretik. Hori, batasuna zatiketaren aurretik dio bezala. Bakoitza bere iritzia dauzkagu, bakoitza gure korrentea dauzkagu, elizan korrente asko daude, baina ideia nagusia, aukera nagusia da batasuna. Elkartea, realitatea batasuna.
Eta zerren atzetik gabiltz, galdetzen dezunean, batasunaren atzetik, ala gabiltz, geure idearen atzetik, gabiltz geure afektuen atzetik, geure interesen atzetik, zer daukagu azkenean? Azken interes, zela, ez da? Zerren atzetik gabiltzu. Eta respektatu behar dira, iritsia gauzak eta bar, baina, zerren atzetik gabiltzak, ez da hartu, batasuna, zatiketaren aurretik. Denporari momentuari baino indar gehiago eman, zaten du, oso importantea, denporari momentuari baino, hau da, prozesuai, denporari. Dana momentuen ezin daiteke egin, guk ere kultur honetan nahi dugun, dena orain hemen da nahi dugun bezala, momentuan, bai, momentuan. Umeekin da gazte egin hor problema hundi bat dago. Ez hitzen nahi gara dana momenturako, ez? Ez, hau lortuko duzu, hemendik, 4 urtera, prozesuan, denbora, dena poderioz. Eta prozesu horretan ez zitu egin behar zera, eta prozesu horretan, denbora horretan, bauta hau komprometitu behar zera, eta denbora horretan, erantzunkizuna duek hartu behar dituz. Denbora horretan, ez, ama, nina idet, hau, orain da nina idetelago. Hoi da, ez. Orokorki ikusita ere, bai, bideak ireki. Bueno, erronka orokorra dira, ez? Ikuspegi komunitarioa, realitatea, lehentasun bezala, batasuna, prozesuak ireki, zabaldu, luzera begiratu gauzak, bai, eta bukatzen. Zeharo, gaurko esklabutzen aurrean, nola esklabutzata zen gauza, ni diot hor, herrien baztertze kulturaren aurke egon behar gerala, esan duguna, pobrezi estrukturaren aurke egon behar gerala, eta espiritualismo bakartearen aurke egon behar gerala. Hori diot, lengua jasoa zonera. Ezkenean, religioa eskatzailea, hor, kuadroa jartzen zuen, esklabutza asko, historia, zailtasuna, gora bera asko dauzkagu, baina baita ere garbi uki behar ditugu, ez dira erraxak, zerren atletik gabiltzan, zer nahi dugun, zer merezi duen bultzatzea. Eta nik uste dut, Francisco Guraite Santo horrek eman digun hainbat gauzetan baina batez ere, karto hontan eta bere teologian eta ikusiko ditugun gauzatan, da orain prestatzen nahi da enziklikan eta abar, horiek oso oinarriko gauza direla. Eta nik uste dut oso askatzailea direla, eta oso beharrezkoak bakoitzaren gure elizan, gure familietan, gure barrokietan, eta horra asmatzea da gure erronka, etorkizuna, ere hortxe daukagu. Bale, uste baino denbora luzea gunda, Mikel ez dira moztuta. Bueno, Xavier, eskerrik asko. Ordu erdiko solasaldia egiteko denbora badaukagu, Agustin hor dabil mikrofonarekin, eta nahi duenak galdetu edo esan dezala nahi duena edo komentatu dezala horixe. Kaixo, Arratsalde. Lehen aipatu duzu kontzilioak sortu duen zadiketa hori, eta galdera izango ditzake eta santuak hartu duen bidearekin, bere jarrerarekin, zadiketa hori zure ustez haunitu da, o ez dakit, zure ustez zeinean emaitza? Bai. Ez da, egin ez dakit, nik uste erronka importante bada, eta santua honek ere planteatzen digun herrien teologia, Nikola dituko diot, hori gainditzeko planteatuta dago. Baina da problema nahiko strukturala izan, ez da? Kontzilioak ere hori garaitu nahi zuen, superatu nahi izan zuen, ez da? Eliza nortzera zu, galdera hori izan, eta zein da zure eginkizuna modernidade honetan. Bi galdera hori erantzuna nahi izan zion eman. Elizaren barruan normala dan bezala, korriente eta iritsi asko daudenez, da historia luzea, hor azaldu ziren irizpide ezberdinak, ez? Eta kontziletako dokumentuetan da adostasuna handia dago, baina nolabait adostasuna egoteko ere, hori kontziliatu behar izan duziren postura asko. Eta kontzilietako dokumentuetan eta bideetan ere daude, gauza asko ematen dudena kontra jarria direna.
kontrajarria baino gehiago dira, historikoak eta hor daude, eta nola garatzen junda. Eta orduan, esateko modu hau, matizatuaz, komprometitua eta espiritualista hori beti egon da, gure artean, beti danik ez da gaurko problema. Baina areagatu esaten dut, kontzilioa berak bultzatu duen Elizaren ekintza, evangelizazioa nola behar duen, Elizaren identitatea, barrura nola antolatu. Hoitana garatzean, badiru dielako askorentzako, komprometituak esan ditudan horiek irabazi zutela. Liberazionistak edo irabazi zutela, nola edo esateko. Tradizionalistak, nola edo esateko ere, espiritualistak galdu egin zutela. Hau da, minoria zala, kontzilioaren bukaeran. Eta gero zer egon da, bazirudien hor, minoria ziranak indar hartzen joan dirala, espiritualistak, ona izutela. Eta orduan, maioria ziranak, nola baita esateko, txikitzen bezala, horrek ere sortu duela, horako zein egon desente, Torren eredu garbi izan du da, askapen teologia berarekin izan dako gora berak, teologia da liberazion, izan dako gora berak. Zeren hori bai izan, kontzilio ondoren sortu zen, Ameriketan eta bat molde berrietara sortutako teologia eredu bat, eliza eredu bat ere ez. Jesuitak plantatuko dute fedea justiziari gabe ezin dela fedea izan, arrupek, hemengo jesuite buruak, justizia eta fedea, eta bar. Hori berak, jesuiten artean zatiketa sortuko du, adibideagatik. Askapen teologiak elizan ere zatiketa sortuko du. Eta horren inguruan ere sortuko dira, nola konpondu, ez konpondu, borrokak, azarreak. Konpontzear iritsi arte, agostu arte, askapen teologia horren ere sintesi batera iritsi zen. Aita santuak berak, Romatik, modelatu eta teologoekin, da gehiengoak onartzeraino ikuspegi zehaz bat, beste batzuk alboratuta. Beti sintesi bat egin nahirik, ezta? Horre berak ere borroka sortu zuen, orain aita santua dan Gregorio, askapen teologia lineatik kanpoa egon duzen. Eta sortu zuen beste eskola bat, hemen gutxi aztertu dana, herriaren teologia, behiturikoa, eta marginatu izan zen, askapen teologiko maisu nagusinetatik eta kritikatua, eta bar. Gaur egun, goraipatua dan bezala, ikusten delako sintesi moduko bide bat dagoela hor, ezta? Horregatikan, hiru gauza nagusi hauek, nolabait esateko, batetik begira o bestetik begira, denok onartzeko modukoa dirala, naiz bizipen desberdinak eduki, ezta? Hori, herrien, baztertze kulturaren aurkegon behar gerala, herriak elkarte bezala, komunidade bezala, bere identitatea eta bere lekua, aniztasun pluralidadean errespetatu behar dela, estaduek errespetatu egin behar due, denak errespetatu egin behar due, elkar bizitza asmatu behar da, horti dator gaur ere, hindu, zeakine, budist, Jesus Maria, islamakin da problema asko. Hoi dana ondo ulertu behar da, kulturak, herriak, erligioak, gauza asko dago, oso interesgarria. Esate arraixa da, baina elkar bizi nola, bakoitzaren identitatea errespetatuz nola arte, zeintzu dira mugak. Oain Frantzian gertatu da movimentu honek ere erakusten du gauza asko. Mugago jartzen ditugu, gugera hemen imperialistak, gu jadana dakigu, eta guk jartzen dugu gure etika, danen gainean eta beste guztiak horren menpe egon behar dira, esklabo egin behar dira, ala sortu behar da elkarrekin, etika bateratu bat, religioen arteko hizkuntza bat, hor gauza asko dago, baina hor dago erronka ikaragarri polita, hor irekitzen dana, oso interesgarria da, bezala, eta pobreziarena garbiago ikusten dugu, pobreen aldeko aukera eta hori garbi zegoen, eta kontzilio ondoren askapen teologian, baina hemen, beste gauza bat, ofizialki pobrezia bera da, strukturalki pekatua, torren aurka, pobreen alde egonaz, baina pobrerik egon ez daitezen, inoiz, hori da gure asmoa. Ez beti pobreen alde, pobrea jarraitu dezaten. Pobreziaren aurka, hori da importantea. Hori da beste bide bat ekin behar dena, ezta? Eta gero, espirituari buruz oso interesgarria da hori, zeren jende asko dago
espiritua, nolabait, espiritualismoa, religiotasuna, modu askota esan dezakegu horren atzetik, horren bilaketetan. Hori aberastasuna handi bada. Baina kontuz, espiritualidadea, ondo esan da, esaten dugunean eta zertan gabiltzan. Zei geha, noxis bat, eta santuak esaten du, New Age, dana, bolita, ondo bizigeran, zei geha, individualismo, ni ondo nagotan eri berdintzaite, ni lasaitu tasun bat behar dut, eta horri deitzen dugu espiritualidadea. Ez da hori espiritualismo bada. Ez da hori kontuz, espiritualidadea bai. Baina, gu gaina kristautasunetik jainko gizon eginaren espiritua. Jainko gizon egina. Beraz, haragitua dana, beraz gu ere haragitu gaitezen munduan, eta mundu honetan, jainkoaren legea erreinua maitasuna danen arabera, bizitzeko bitartekoak eta asmatuz, ez da, barra. Eta hori ere dagoela gaia oso lantzeko, oso importantea. Baina badago ere, han hemen dadanean, deno nahi dugu espiritualtasun sakonago babizi, eta jende asko dago, baina erlijio ezberdinaren esperientziatik, eta pobreziaren aurka, sozialki, politikoki, religiosoki, hori oso importante bada, herrien eskubideren alde, ikuspegi ezberdinetatik. Eta ezberdintasun hori aberatsa dela, Eliza horre egoten jakin behar duela, ikuspegi askatzaile honekin, elkartasun dinamika batean, eta badaukagula, ari horietan, zer emana ere bai propioa, zer ikazia daukagun bezala esen. Tendentzia bat euki, beste euki. Eta gauzaien nola komplejoak diran ere, ez da erraixa ikustea momentuan, Eliza nola antolatu behar da, batez ere, olea gonta bestea, ez da hori gaina erraixa. Orduan hemen ematen digun ere irizpide nagusi batzuk, gero, barneratzeko baita ere, baiteko balio handi batzuk, abar, landu beharrezkoak, eta denok erabateo bestera landu dezakegunak. Eta nik uste hor, beti da lan integratzaile egitea zaila, zubi asko egin behar direlako, baina zubi egite hori bera estimatzen bada, batasuna, alegia, esan dudan, batean, estimatzen baldin bada, hori bera ere oso importantea da. Ez bada hori estimatzen, hori despreziatzen bada, hori bastartzen baldin bada, zatik eta estimatzen baldin bada ezu, gai geha. Batasuna estimatzen baldin bada ezu, naiz erronka zaila izan, hor, badauzkagu batasunera juteko hainbat eta hainbat irizpide eta hainbat ekin bide, ez da? Gauza hauek, ez dakit, hori okurritzen zait. Zuen iritsiak eman, bagoitzak. Pare bat gauza, honean mikrofona dugara da, niretzako oso garrantzitsua da, eta nire ustez Elizan aurrera pausu izugarriak ematen ari gara, esan dezuren, arriskua dagoela dualismo batean erortza, alde batetik fedea eta beste aldetik bizia. Nire ustez, gero eta gehiago fedea eta bizia ustertzen ari dira. Espiritua eta lurra eta haragia geroz eta gehiago ustertzen ari dira. Hor, bazegoen gazteleraz esaten zen contemplación y acción. Geroz eta gehiago bi horiek ustertzen ari dira eta contemplación dinamika horren barruan bagaude, ezta? Eta gero galdera bat, Xabier, nire ustez ere gaur egun Elizan bultzatu behar ditugu dinamika komunitarioak. Individualismoa oso barrenatuta dago baitere gure kristaua bizitzeko moduan, eta galdera da nola elkartasuna, nola bizipen komunitario hau, nola bultzatu, nola suspertu, pixkat ezakit galdera lortu. Hori azpainiko historia da baita ere, baina hemen gaude ez, zaten dugu, eta bizigeran inguru eta giroan da bar, tendentzia nagusi bat dago,
individualismo esaten dugun hortara, ez? Bueno, uste dut hor garbi uki behar dugula, pertsona bakoitza nor izan behar da, pertsonalismoa, hori gauza baikorra da. Ez da individualismo gutxa, pertsona, baina pertsona nor izaten da besteekin, elkar bizitzen dakienean. Jende asko dago, elkar bizitzen ez dakiena, ez da, aizlaturi dagoena. Egon daiteke, oain gazteetarakun ez da aparatuak eta oso komunikatuta tresnarekin, baina ez du inokin hitz egin aste guztian. Adibide bat, ez da. Bueno, hori, holako arriskuak gero da areago dauzkagu. Baina geu jende heldua ere, bai, nekatuta, mila historirekin da barrekin, etxeak gelditu inoatea gabe, ez da. Bat egualde txarra dagoelako, bestea goik iztapatelako, bestea kalambera daukatelako, baina jende gehiena etxeak geldituko da. Telebizte ikusten, Euskadin, azkaneko ikerketetan daude, ja, kasi 5 ordu basatzen dugu, bataz beste, Euskadin, egunero, 5 ordu. Bueno, garo, hori ere egin daiteke, baina bere gauza du horrek, ez da? Bueno, abar, ez da, mila historia jarri ezakegu. Nola, egoera horretan biziren jendeari, bereko itasun horretan, aparatua, nola, atirazi, nola, biziarazi, elkarrekin egotearen garantzia, elkarrizketaren garantzia. Norbera garantzeko behar dugula bestearen esperientzia, nola hori da nahi egin. Nik uste, mila era daude, baina elizan oso importantea da, asmatuko dugu gehiago edo gutxiago, talde txikiak areagotzea, bultzatzea, indartzea. Nik uste, zorionez, gure errealide txikian, Gipuzkoan ere, baditugu, zorionez, Bibliaren inguruko diren taldeak eta, otoitza eta bizitzaren inguruko diren taldeak eta batez ere, uste baino gehiago garatuta daudenak. Eta hori biltzen diren jendea, adin bateko, estilo bateko izanari, oso estimatzeko gauza bada. Garai batean hori gazteekin eta askoekin genuen. Beste garai bazan, hainbat eta hainbat talde egondu ziren gazteena bileratakoa, hori berak gaur. Agian horrela ikusten du ere gazteengan individualismo eta gauza zer eragina duten. Oso saia dago, taldetzea. Nikola deitzen diot, gure lehenengo lana dela taldetzea jendea, taldetu. Eta egon daitezke, eta gure gizartean ere bada esperientzia oso politak. Taldetu, abestie bidez. Zertara abestea bildu gera, dantzaren bidez. Zertara dantza egitera bildu gera, adibidez. Lehenguari entzun nuen baita ere, kotxean ingualarik eta asko bostu nintzen, hemen Donostian, aretu nintzen ere, 12 talde euskerazkoa daudela, hilero biltzen diranak, euskal literatura irakorri, eta den artean hori hausnartzeko. 12 talde antolatu, zaudela Donostian, euskera, utzean. Milagro edek. Esate din, ez oso ondo, ez? Eta nik batzuekin komentatu ere, holako zerbait, esatea, 12 talde daude Gipuzkoan, fedearen inguruan euskeraz biltzen diranak. Esaterik izango algo nuko gaur. Adibidez ez, hau da, zer taldetzen du gaur jendea, barkatu, zer taldetzen gaitu, zerk, futbolak, zer taldetzen gaitu. Talde horiek euskal literatura, eta euskeraz mintzatzea, zein pentsatuko luke hori. Beste taldeaiek ikusten ari gea, herri izberdinetan ikusten ari gea, kantatzeak, oso bolita. Baita ere, dantza egiteak ikusten ari gea. Pene ematen zean ere, hain gutxi ikustea olakoak, agian oso zaila dago, elizatik, erlijioaren inguruan, espiritualidaren inguruan, pobrezien inguruan, herrien eskubideen inguruan. Garbi, ukibere bai dugu ere zaren inguruan nahi ditugun taldetu jendea. Ez da erraixa, tortara eman egon behar gara, eta hor suspertzailea behar ditugu eta abarrez. Fede taldeak, esaten ditugu orokorki esan da, ez? Fede taldeak zer dira. Guk ikusten ditugu, mesetara etortzen den taldea. Hori biltzen gara, apaiz gutxi gaudela eta mesaken duen behar ditugula. Ezi, 3 mesat ematen esateko. Baina hortik, kanpoa, adin bateko jendea, fede taldeak, zeintzu dira. Baina, karo, euskeraren inguruan egiten duten bezala edo dantzaren inguruan, guk fedearen inguruan egin beharko dugu. Baina, karo, Eliza askatzaile, fede askatzaile, evangelio posgarri baten inguruan egin beharko dugu. Baina, karo, horre guztiak eskatzen ditu pila gauza, badakigu.
Baina zorionez ere, askotan ahaztu egiten, gara. Elizaren inguruan eta taldetuta jende bila dago. Ni bai nola Karitasen ere banagoen bat, dakizu ondo, goiz guztian Karitasen egurea batzarretan eta bat, eta da harrigarria, ikustea zenbat jende, zenbat proiektotan, zenbat voluntario dabilen. Eta nola etortzen diran, eta zenbat profesional askoia jubilatuta oso ospetsuak izenez da, esan du diranak eta etortzen diran bere bizitza eskaintzea, hor daukaten denpora, daukaten gauzak, harrigarria egiten zaizu, ezta? Eta oso estimagarria. Baita ere orduan hor ikusten dute, adibide bat ez Karitasen inguruan, ikusi beharko lukete ere, ez Karitasen inguruan bakarrik. Liturgiaren inguruan, otoitzaren inguruan, adibide bat. Ikusi beharko luteke teologiaren inguruan, orain, seminarioan gaude, teologiako taldeak, adibidez. Gu talde bat osatzen dugu teologia euskeraz. Duela zenbat urte? 10. Bueno, hori ere posible da. Baina gauza asko behar dira tartean. Baina bai, zer taldetzen duen gaurko jendea, nor suspertuko duen talde horiek, baina nik ikusten dut orokorki horregatik esan dut gizartean da kultur mailan gure artean, dinamika interesgarria daudela taldetzean. Toiek oso egon behar gerala adit. Hortara, individualismo tendentziak asko daude, baina beste tendentzia hauek ere bai. Baina bildurripe, ze normalki ere hori izango dek, olako taldeak eta ikusten direnean, gehien bat dira, horiek ez ditu gelizakoak. Gehien gainea, eskerti arrak edo, alako gehien gainea. Curioso da fenomeno hori ere. Gure kulturan, gure kontestuan, hori esan behar da. Fenomeno interesgarria da hori ikusten, hori ikustea ere ez. Eta daren gatik ikasi behar du, eta Aita Santuak oso esaten digu. Evangelioaren posa, daukagun esperientzia, barrendian sortzen da, evangelioa eguneroko bizitzan garatzen da, eta evangelioa bizitzan dago, eta guik ikasi behar dugu besteagatik evangeliozko bizitza. Hainbat ezaugarri daudenez, gure inguruan, ez guk eginak eskodan, jendeak eginak, konfesiorik gabe. Ikasi egin behar dugula, evangelioa nun dagon, evangelioaren posa nun dagon, gure artean horren hartzen. Denporako sinuak, signo de los tiempos, denporaren sinuak, señaleak. Bueno, bai. Bai. Bueno, nahi nune lehen, aspaldi xagaritzen desun esklabotzaren horren gai hortan salbamena eta askapena jarri dituzu horre esklabotzaren aurrean eta nik horri nahi nion helduen ez gelditu oso bukatu gabe bezala edo gelditu zait. Esklabotza norberak jabetzen balin bada zer da ezin du onartu. Eta orduan konstiente egiteak berak eramango du igual bere formazio erlijiosoagatik edo bestela, edo zapalkuntza oso gordina dalako, edo ez dakitzergatik ez da, baina igual, salbamenetik, erlijio bidetik etorri balin bada, eta nik uste dut, kristautasunak badaukala hortatik, jabetzea bere personaren balioaz, eta horrela salbatzen da persona hori pertsonalki, esan dezagun, baina askapenera nahi eta nahi ez eman behar du egitazkoa balin bada horrek, hori. Ez dakit, orduan, igual bereziko dia, baina nik uste dut bata bestia gabe ez da posible. Eta gero, klaro, gaina, ez dakit, askotan gertatu liteke, esklabotza hori arrazoi estruktural, sozialen gatik eta oso norberaren erabakimenetik oso urruti daudenetatik balin bada, igual zaila izango da hor askapen bide batean sartzea, hainbat zailtasun edo egon litezkelako. Baina, balin bada lehen zuk aipatu dituzun adibide batzuk bezala pareja batean edo hor, eta gure gizartean, oso berealakoa behar du izan askapenaren
praktikak edo, ez dakit, Bai. ez dakite, Oso nola elkar lotu, nik izan dut askotan kontra jarrita bilitugula, versus, bata bestearen aurka. Hori da problema. Bibili garala, eta askotan arrisko edo eskegura, bata bestearen kontra. Gauza batzu dire espiritualak, hori, salvamenari lotuta dago, nire devozioen bidez, sakramentuen bidez, eta ez duze ikusirik geronik munduan, dauzkadan gora berak, historia, lana, parejarekin. Hora bizi izan dugula, bi mundu aparte bezala. Profanoa, zaten duguna mundua, eta sakratua, religiosoa, bi, esparru bezala. Bizi izan dugula. Torti daukagu pila bat, ezta? Karo, hain zuzen, kristautasuna zerbait baldin bada, hori dezestatze bada. Zeren, hola pentsaturik ere, jainkoa, dioguna, betikoa, espiritua, ziera bukaera, haragi egin zen, gizon egin zen. Hau da, egunerokotasuna sakratu egin zuen. Egunerokotasuna. Jainkoa maitasuna da, jainkoa nola ez da ezagutzen, maita duenak, lagun urkoa maite duena bakarrik ezagutu dezake jainkoa. Hori izango dugu evangelioak ez da. Ez da gauza teorikoa edo sakramentala, baizik, teoria sakramentala gizakia maitatzean bertatik ariatzen bai da. Gero, zinu batzuk, ezagarri batzuk egongo dira. Ez da, kristautasunaren muina hortxe dago. Hau da, nolabait esan da, sekularizatu egiten da religioa kristautasunean. Munduratu egiten da, gizati hartu egiten da. Kaleratu, profano bihurtzen da. Kristautasunak hori egiten du. Nun dago jainkoa, zer haizeate hor gora begira. Ez, begira albokoari. Importante hori da. Ez da, gora begire egotea. Albokoari begire egotea. Gora begire egotea, diot, arrisku horregatik beti dihurtu da. Ba, ezu, jauna asko esan, Jesusek esaten zuena. Jauna asko esan. Baina gero, egin behar dena, jaunaren agindua alegia, maitatzea lagun urkoa tabar, gutxi. Hipokrita bat besterik etzea. Jesusek zerbait kritikatu baldin bazuen erlijio hori da. Mundua eta norberaren salmamena bereizten zuena. Ez. Hemen mundua demostratu behar da. Ez mundutik apora. Eta mundua zer da? Mundua da izni, mundua da nire bareja, mundua da nire familia, mundua da nire ingurua, mundua da gizartea, mundua da ni besteak eta ludia. Hor bilakatu behar dela fedea askapen, azkenean. Nolabait, salvamena askapen, ez da? Horrean nioan, ejemplo bezala monjarena, ni monastirioan nago. Baina orain hor dago sartuta, ze egiten dute horreko doitzean, hobe dutaz egiten badute. Ez da ikuspegatik, horrek ez du zertako balio, ez da? Hobe lukiteke, hori oso sekularizatuta, balego bezala, eta hori otoiz bidea, eta sakratu bat ditzen duguna, horrek ez du zertako balio, horre egoteak. Hori ere dago, nola elkar lotu gauza horiek. Hori ere izango da, ez ni nire baitan, eta ni jainkoarekin bakarrik, ni ere beste egin, nire inguruan, haiek bere komunidadean, eta jende hartzean, eta abarrak eta abarrak, hor erakutsi beharko dute bere maitasuna eta zuzentasuna, hau da jainkoaren legean bizitzeko aukera, eta ez dakit. Beraz, esklabutza pila bat denez, hortik askatzeko, esan desun gauza bat azpimarratu dut, kontziente egitea da lehendabiz importantea. Nik uste dut, erlijio askatzaile bat erakusgarri nagusiena da, ia kontziente egiten gaituen edo ez, eta euskagun esklabutasun guztietaz. Kontziente egiten laguntzen gaituen, alegia edo ez. Hori arantzainakoa da ez, Marxek erlijioa da droga bat. Jende piztu beharrean, lotarazten du. Eta erlijioa zotan horrela erabili daiteke. Torrela erabili dute aginteak eta jende askok. Ez da manipulatuz. Jendea lotarazteko, ez da din rebelatu, jende ez da din borrokatu, jende ez da din, mundua bere hortan usteko, erlijio erabili daiteke, zuek egon lasai, zuek sufritu, zuei sufritzea dagokizue, zu esklabo jaio zera, hoi da zure tokatzen zaizuna, zu kastartakoa zera, aguantatu egin behar dezu, resignazioa, pazientzia euki behar dezu, ulertzeko modu batzu gauza hauek, ez da? Zeren sakorean zegoen jendea menperatzea.
etzadin rebelatu. Hora, etzien laguntzen kontziente egiten ze egoera zanpatuan bizi ziren. Askapen teologiak duen, eretzat virtualidaren nagusiena, askapen teologiak hori da. Kontziente egiten duela pertsona, protagonista dara bere duintasunean eta bere ekintzaren bidez historian. Kontziente egiten laguntzen diela. Talde asko egin ditzazkegu ere parrokietan dabar, lagundu beharrean kontzientzia hartzen lotarazten gehituztenak. Kontuz. Bibliataz gauza asko jakin dezakegu eta jakite ondo dago, baina beste zarrez. Bizi, zer bizi duzuzuk? Ez dakit ulertzen dan, esan nahi dudana, ez da? Nik uste dut, benetan, hor tituluaren arabera, erlijio askatzailea da ondo idea hori hartzen dut, kontziente egiten, gure egoera guztiena, ona eta txarra, baina kontziente egiten laguntzen diguna. Eta lagundu ezik, indartzen gaituna, hain zuzen, egoera hortatik ateratzen eguneroko kausetan, nolabait, gure alebideekin eta, gizon emakume zuzenagoak izanaz, ezta? Baina hor jarriko nuke, edo zer erlijio edo mota danak onargarria dira, ez. Ez. Edo zer eliza eredu berdina dira, ez. Eta ez hori zaren arabera pentsatu behar dugu. Hau, izan daiteke kriterio bat. Laguntzen naute kontzientzia hartzen, eta indartzen naute nire egoera zanpatzaile esklabutza horretik ateratzen gure eskubideak eta gure duintasuna garatzen historiak laguntzen naute? Bai. Orduan erlijio hori da, historia guztia gure duintasuna defendituz, eta gure eskubidea defendituz, kontzientzia sortzen didan indar bat. Marxek berak esaten zuen hori, ara zela erlijioa, baino erabiltzen zela, droga bezala. Zeren, bide hori egitea, eskatzailea, esaten dugun hau, oso zera darago, nola esan? Zaila edo oso, neketsua. Neketsua. Konsolamentua nahi dugula. Ni hemen gobernatzen eiz, oindala urte batzu dira, Xabir Leterekin ebentzio gintzan, berarekin, jende askore ebentzin jaten, heriotzaren aurrean da, erabiltzun 1000 aldizitza, eta hor oso, azpemarratu dakat, konsolamentua. Konsolamentua ematen ez diren erlijioa, hau da, Miguel Unamunon idea, ark esaten zuen bizitzak iztak irteerarik, hau tragedia bada. Ni ez nahi zededuna, baina gauza bat estimatzen dut erlijio eta konsolamentu ematen diatela. Hau, kristau ikuspegi batetik esan beharko denuke, gogorra izanagatik, hau ez da kristaua. Kristautasunak ere eman behar du konsolamentua, ondo egiten ari zenaren konsolamentua, askatasunaren konsolamentua, eskatologia da izan dugu horri, resurrezioa piztuera, baina gurutzetik pasatuta, gurutzetik, borrokatik, sufrimendutik, aztu gai, kalbariotik. Hori eskutatzen duen erlijio ez da kristaua. Eta gaur ere badalde talde eta movimentu asko konsolamentua, lasaitasuna, baretasuna eman nahi dutenak, jogaren bidez, denen bidez, baina munduko eta gure borroka sufrimentuak eta zaiestuz. Hori beste esklabutza tipo bada, nire iritziz. Engainagarria, menperagarria. Baina bat oso gustura hor daiteke hor. Baina gezorra hori bada. Kristautzasunaren indarra eta bere zaintasunaren dago. Eguneroko tasunera ere ematen gaitula, eta eguneroko sufrimentua jartzen digula maigaren aurrean. Buruz bidea. Jakinik hor ez dela bukatzen. Bidea dela. Eta bideo hortan borroka egin behar dela, sufritzen daudenekin egonaz, eta sufrimentoen aurka eginaz, eta hor dagoela benetako salbamena, askapen prozesu horretan. Salbamena, zeren da ez dalako munduan osotasunik zoriona iritsiko, baina bai betikotasunean, jainkoan, hemen ekinaz, ez dakit, sintesi hori konplejoa da beti. Gurutze bidea eta piztuerari lotua dago.
Nik diot, hala uste du dela, kristautasunaren bere identitatea, bere izaera, enkarnatorioa hementxe dago. Munduko sufrimentua bizkar gainean hartzean, nik bizkarrean gurutzea hartzean, nerea eta zuena, eta denona, solidaritatean, justizian da solidaritatean, jakinik, ez nire merituz, baizik, jainkoak arnaztuko nahuela, argituko nahuela, eta nerekin dela, eta berak, saria gaur ez da gustatzen esatea, sarituko nahuela, berak emango nahuela, betikotasuna, bera da betikotasuna, merezituela horrek. Erlijio bat, lenguan batekin olaixen diskutitzen da, konplikatua da. Kristautasunerik enduko bagenioke esaten zidan piztuera, zer galduko genuke? Borrokarako balio du, oain esaten dudana, eskapenerako balio du. Jesusen jarraipena, gurutzean, solidaritatea, justizia, elkartasuna, hortarako indarratxua da kristautasuna. Baina nola liatzen zeraten zuek, esaten zidan berak, zerua eta geroa eta ez dakiz zer da. Hori kendu, ez da. Askoz ere modernoago izango nintzake. Solidaritatearen, elkartasunaren erlijioa, da kristautasuna esaten zidan berak. Bueno, ulertzeko modu badanik izan nion. Begira, Biblian hau guztia, eta, bueno, teologia hau, biztuera deitzen diogun teologia sortu zen, martiriak, hau da, bizitza ematen zuten hoiek, ezin zirelako horrela gelditu. Eskandalo bazan. Hau da, biktimak, ezin ziren biktima bezala bukatu munduan. Tori pentsatuz jarri ziren, haiek. Zer gertatzen da zanpatu egin, zer gertatzen da esklabu egin, zer gertatzen da mila borroka eginazgatik, hor jarraitzen duten horiekin, da hor inkodien horiekin. Ez errez, hor geldituko da lana, ez da posible. Ez da posible. Rekonozimento bat eukiko dute. Jainkoa rekonozituko ditu. Haue bizitza eman dutena martiriak, ez da posible dena hor bukatzea. Jendearen parrearekin da borlarekin. Ez da posible. Norbaitek emango die saria, norbaitek emango die argia, norbaitek emango die biztuera. Hola sortu zen teologia hori. Biktimen aldeko teologia bada. Fantasia bat? Ez dakigu. Jesus biktima bezala. Jesus urutzean horregatik biktima bezala. Zanpatua, esklaboa, injustiziak zanpatua, eraila, hori ezin da horrela bukatu. Ez hori eta ezin hor. Biktima. Horien arguiteko reivindikazioa da piztuera. Baina, klaro, nik hori izaten dion. Baina, behar ezaten zian, komplikatua dela. Bueno. Eskerrik asko, Xabier, eskerrik asko zuei baite etortzagatik. Idei asko, hausnarke eta ugari eta Mikel barkatu. Nahi baldin batzuia, Xabierrek Gaudium, evangelik Gaudium esan dunez, aipatu berak aztezken teologikotan eman behar duna gai hori. Bai, bueno, noiz ezen zai, Xabier? Urrengo... Amaikean. Otsaiak amaikean, horixe. Xabierrek asteazken teologikotan seminarioan Evangelik Gaudiumen inguruan egingo ditu klaseak edo asteazken teologikoko itzaliak. Markatu, komentutu jaten emakumea da esku altxatu dula bi aldiz. Bai. Zu, aizina, baina gero, jaitsi dezuta. Bai. Baina zure interbentzioen inguruan, gauza asko argitu dizkidazu, ez? Nire kezka eta kezka sakona da, herrien baztertze kulturararen aurka. Hori, gure elizak, gure kristau elkarteak ustutzen ari dira, kultura baztertzen ari delako. Baina sakonki, eta nola horren aurka egin? Nola? Begira, aita zan dizute, aita zan du honek, hor ere, hemen, baino bere
oinarriko teologian, hau da, landu egin behar dugu, hau da bere ezaugarri nagusia. Ezaugarri, bakoitzak jokitzen dugulako, ezaugarri azpimarragarriena, eta zentu honetan, da honi jarraitu behar diogu, 1000 eratara, eta oso importantea da, eta oso baliatu behar gera ongi urtaz. Esto, di kotxea dutela, egin kotxea. Di kotxea dutela, dio. Horretik, nosarteak guteko.